Nere baratzak baditu bere landaretxo tolestuak, guri barriri zerbitu asmoz luzatzen ditut eskuak. Badauzkat piper finak ta batzuk oso minak, sortzen dituzte gestuak. Horiek asko maiteko ditu errebelde burgestuak. Horiek asko maiteko ditu errebelde burgestuak. Maialen zu ikusten zaitut, fisikoz traza gaztego, eta aukera ederra duzu profesionalki azteko. Pistinaren jagole, jarri zaitez sorosle, bertan guztiak nahasteko, ta baliatu gazte hizkuntza pixkatxoak ikasteko, ta baliatu gazte hizkuntza pixkatxoak ikasteko. Sorosle lana da neretzako, akatsik ez du ageri. Udako lanak seguru asko naiz, soldatadun miseri. Baina badaukat kezka ahritzekoa ez da, zaila gertatzen zait neri. Seguru hemen erdiek ere ez dakitela igeri. Seguru hemen erdiek ere ez dakitela igeri. Ta nola gaizki egiten diren urbanismoko plangintzak, loaz aparte zera gutxi du auzo hontako bizitzak. Egizu zerbait unai, zuk nahi duzuna bai, atara diseinu printzak. Zer den ez dakit baina sormena, beharko da zerbait behintzat. Zer den ez dakit baina sormena, beharko da zerbait behintzat. Sormenarekin hainbeste urte, enago aberasteko, ta ofizioz aldatuko naiz, ane bada onartzeko. Ze enaiz memeloa, eingo naiz kamelloa, gurasoeri saltzeko. Seme alabek gurutzau barik, dositxoa erosteko. Seme alabai gurutzau barik, dositxoa erosteko.